Apa, Olaia, kaixo, zer moduz? Kaixo, Ander, oso ondo. Oso pozik, gaurkoan Leideira jorratu ez dugun gaia mai gainean jarriko dugulako. Zein? Bueno, bodyboarderrak pentsatuko dute bodyboarder bat ekarri dugula, baina ez. Gaurkoan... Ekarriko ditugu bodyboarderrak. Bai. Zumaiara, lasai egon daitezera. Zumaiara joan beharko gara noiz baiten. Baina ez, gaurkoan kirol egokitua, surf egokitua iburuz hitz egingo dugu. Ba, guazen gozatzera Leidei podcast honetan, Ibon Oregirekin. Nik euskal surfaren osasuna oso ondo ikusten dut. Mediku asko esan ziaten ezin nuela bueltatu surf egiteraz. Bizipen horiek, olatua aurkitu, ez aurkitu edo ona esan edo ez. Azkenean bizipen horiek dira nire ustez garrantzitsuenak. Jalibara heltzea eta derrepente bi metro terdi iru, izan zen itxela, ni venga, uretara. Amar segunduko, revoltoi bat, dek asko. Leide. Barealdian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Ibon Oregi, eskerrik asko Leidei podcast honetara etortzeagatik, zer moduz zara? Bueno, ondo, gustora. Eskerrik asko invitazioagatik eta gustora hemen zurekin tarte bat egoteko. Bueno, Euskal Herri mailan eta kirol egokituan zure izena ba entzuna da azken urteotan, baina euskal surfaren komunitatea ezagutu zaitzan, nor da Ibon Oregi? Bueno, Ibon Oregi 45 urteko markinar banaz, naiz eta orain zarautzen bizi. Jatorria bizkaitarra da bintzat, eta hor, batzutan eukitzen dugu olako dinlemaren bat obeste seme alabi galdetu eskero hor nongoa dien, baina ni bizkaitarra nara zelda esaten dut beti. Irakaslea izan naiz, eta bi urtetan, kirolaria izan naiz beti, triatloin munduan ibili naiz batez ere ba, urte desentetan, baina 2020ko urriaren batean autoistripu batek, bueno, auto batek harrapatu ginduen entrenatzen gauden bitartean, Jokin laguna eta biok, eta hortik aurrera ba, eskerreko hanka belaunetik gora moztu zidan, istripu horren ostean autoak, eta hor ba, pixka nire bizitzaren aldaketa handi bat etorri zen. Aurretik surfeatzen nuen, enintzen oso ona, egia esan, baina surfa izan zen nire pasioetako bat ez. Triatloiaz gain, ba, ez dakit zer gaitik, naiz eta markinarra izen olaturik eduki ez, txikitatik eukidot itxasoarekiko maitasun hori. Nik uste dara alde batetik, ez daukasun zerbait gustatzen zaizunean, horrek gehiago erakartzen zaitu. Nire gurasoak baserritarrak izan dira, eta itxasoari pixka bildurra zioten. Eta ez iraten utzi erosten tabla bat, 18 urte eduki arte. Eta orduan, ba, 18 urte beten, eure diru apur bat eukin eban, aldeneko bugi bat erosin neban, eta hor zan, wow, ja, listo, ja, ez da. Subido, ja, ez. Bai, eta kriston ilusineaz, ba, bugi batekin nintzen, 26-7 urte arte. Lekeition edo, non? Ba, Lekeition. Bai, eta, ba, Lekeition 20ara jute ginen, baina, bueno, horri biltze ginen. Eta gero lagun bati okurri jakon, berak ez daula surfeitzen ez bugirik inoiz, eta, ba, surfain bio, bugize, kortxero hori, eta, eta tablakin hasi ginen, ba, egia esan, ikusi eskero lehenengo unak, Lekeition bakotxa tabla zar bategaz, bueno, barriz esan, baina segunda mano bat irositxe, eta errekan, olaturip ez, bisok errekan, tabla gainen jarritxe, bolka hoite ginen, jo, txitxe ginen esan. Eta aztapenak oso hori izen ziren, ez? Autosuficientiek, eta oso ondo pasaben duen. Eta egiz eda gaur egunien, bueno, elduna zela egoen honetara, surfeo kituen aurretia, ba, istripu horren ostean, amputazio hori eukita gero beharra neukan uretan sartzeko. Beharra neukan batez be biziri sentitzeko barriro. Surfak emoteozten protesi barik egoteko aukera bat kirol bat egiten. Eta lagunen artean, eta naturako ingurune baten ez. Orduan horrek betetzen nindun gehien. Ni surfera orain ere sartzen az, batutan entrenatzeko asmoz, baina pasioz gehiago. Orduan lehenengo gauza egiten dudana egunero da itxasua ikusi. Ointxe bere ala sakonduko dugu zure bizitza berri horretan, baina bueno, azpimarratzeko bada ere, markinan hasi zinela, sortu zinela han, baserri batean, eta azpimarratzeko bada Euskal Herriko barnealde horretan ere surflari pilo bat daudela, eta Bizkaiko zera alderdi horretan, jendia normalean nora joaten da, normalean Lekeitiora, Ogeia... Bai, gu markinarrak normalin jute ginen, Hurbilen geunkena zan alkolea, dutur gure, edo Debara, ikasteko hasiera baten igual deba sanona, ze Lekeition Karraspizion ez da on beste munduko olatu honik. Nahiko bueno, eskerra, izteben, bai, eskerra baina urtean egun batzutan. Hori da, itxaso handia behar dugu, itxaso handia, bere egoera, ondarra ondogon behar dugu, eta hori. Eta gero olatu honak egu esen nien, ba, pixkatik hasi gendunin, ogoian ibiltze ginen, odo lagara. Baina markinetik lagara 40 minutu, die. Debara, ordu erdi, alkoleara, 15-20 minutu. Orduen, ba, bueno,
Bizitza topetan altzan lekuen. Egun egun arabera, internet, hasi zinen webcama, webcamakin, da... Eta hor, investigazioan ibitze ginen bai. Guazen zakotzera be bai, zuk aipatu duzu lehena, bueno, ez behar hori, nola izan zen egun hori, nola gogoratzen duzu? Ba, bitu, ni irakasle nintzen, eta maiketan klasean eukela gogoratzen az. Zumaian zara? Zumaian irakasle nintzen bigarren eskuntzan institutuan. Horrezgatik hain zuzen ere mugitu zinen Zarautzea, az? Bai, bueno, Zarautzen proiektu hori, Zarautzea bizitzea juteko proiektu hori emaztea eta biok, askotan buruti pasabakon gauza bazan. Bai, umeekin eta guzti izan zen, bai, bai, odola, hiru urte izan zen, iztripu baino urte bete pasa barin jau. Hor genuken, baina prohibitiboa zen praktikamente Zarautzea juti bizitzi, presioa gaitik. Eta gertatu zen honako txiri huelta bat, gogoratzen az, abuztuan, familia egin geunden, beti itxendu zen bidea, geunako baten furgoneta baten Gijonen, portu bat igoten lagun batekin bizikletan, da telefono, pum, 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 mesu pilo bat. Eta itxune ban, da emaztiak, mesu pilo horretan, etxe baten irudi batzuk, ez? Eta etxiga ikusten zen, itxasuari begire, mendian, lasaitasunean, itxasuari begire, eta... Zaten, joden ere, hau xedak eure etxe izan altzen. Eta hortik azizan, tonto, tonto, abuztuak bi, oporrazien, buelta honintzen furgonan, eta jod, hori, hori etxe, hori, hori, tal da. Ba, bueno, zoratu inginen. Berak aino sabatiko hartun da zaukan urrengo gunean, zandereinoa da, urrengo urtean. Eta buru munduari buelta emotekotan ginen, familia hartun da, motxilak hartu, eta hori izan gure proiektua. Ja, alabak, ba, amairu bat urte, semiak amar, eta bestia saspi. Hori izan gure proiektu egonkena buruen, eta maitu gendu, Zarauzko etxean horma botatzen urte osu emaztea, beraino zelatik. Zite dozarta. Eta hor duan, bizitzen hartutako erabakitako bat izan da, iztripu baino amabos bat egun harin jau, goratzen az, balkoian egon dela, itxasua begitea ikustu gendu, nume bat jolazten, bestea surfean, alaba launekin, da esaten, zelako ondoa gozan oain ez. Eta gero etorri zen, ba, iztripuaren egun hori, naz da mutzen sekulo markinetik Zarautzea juti, egiz esan bihar markinen, oso ondo bizi ginen. Dana leuken, baina itxasua falta zen. Itxasua. Eta hor duen, geure pasiño hori egunero kotxin ibili biherra, egunero presaga, semea atatzen eskolatik goxean adibidez da, haitxe olatu ez dauz da, batzutan guzurra esan binotzen? Ja, ezero bateko. Ez dauz, ez dauz, mierda bat dauz, ez dela, atzaldeko lehetestan urten da, bostan heldu eta zeiretan gaba da nien, eske ezin ginen noan ibili. Hor duen, niretzako asko izen da, eta beretzako imaginatu, ez? Edo, familiako dan entzat, ez? Hor duen, askatasun itzela motosku. Niri, itxaso horrek, zabaltasun horrek, ni herri bestetan itxotu itxenaz, itxu edo apurtxu bat itxenaz, bastakit, hor sentitzen az, libre benetan. Hor duen, guai dau. Eta egun hori, ezberraren egun hori nola koizan zen? Ba, izan zen, eskolaran indoan, horruan olatuak hartzeko asmoan neuken, baina itxasaldi bat zetorren. Eta ikusten zen, egun inzigarra aurrera, ba, indarra ioko sala. Maratoi bat prestatzen gebiltzan bila bete barru Valentzian, eta ikusi nahan, ostras, begira honitzen ordu lorden bat, itxasuari, da zen, goa, itxasua goraka, marea behien, min hartzeko be, korte bat, hankan edo zer, eta zen, enoi arrizketan. Eta jokin iditu nion, alkarrekin entrenatzen gendun, da zen, jokin zer, jungoak horreka itxen, eta baiga, bai, behatzitan, baiga, behatzitan, aldatu, eta korreka urte gendun, ba, beste, egun aldiz, errepide horretatik, betiko moduen. Eta papatean korrika gindua zela, guk ez gendun ezer ikusi, ez gendun ezer rentzun, kotxe batek atzetik harrapatu ginduen, guk ikusi hor duko, ba, airean aurkitu ginen, justu errepidearen beste aldera bota ginduen, iaia itxasora, sorte zor bos bat metro dagoz belarra, da gero itxasora erortzen zara. Nazionaletik ari zinten. Bai, bai, Getariara iristeko kilometro bat ona faltasen. Kriston biztak, Getariako arratoia alboan, baina, ba hori sorte txarrez, ba, harrapatu ginduen, jokin, erori ginenean, jokinek, bagarrazika zebilen kriston minekin, bi homoplatoak apurtuta, bueno, klavikula peo bai, arazoa zeuskan besoetan ezin zan mobitu. Eta nik izan egon txen oie, nion dorkitzen izan denuken minik, gauza zen altzatzen hasi dezinu elaskarreko hanka altza. Kolpen ionen hankarik, kontuatu nintzen tibia peronetik bera zegoela hankarik. Eta zen izan zan reakzioa ze? Reakzioa inkreiblea da. Gorputza pasada bada, magikoa da. Egi esan, eneukan minik, gorputzak horra askatzen dituen hormona horiek, adrenalina guzti horrek. Adrenalina, bai. Eta buruan bakarrenekona da, oste, hau amets bada, ez da posible, baina, karo, minitu batera, orain dik kontuatzen dintzenean, hori, ba, egia da, ez dena hil, ez dena hil, hori izan buruan, ez, orain dik ez, orain dik ez, hori izan nire. Eta supervivenzia sentzazio hori azten da, ez. Mutiko bat etorri zen, inzidan torniquete bat, zaten, egia zu torniquete bat, mesedez, odoluztuko naiz bestela, eta gero amagoz baminitu ertzain batzuk etorri ziren. Ertzainak inzidaten beste torniquete bat, ba hor, ja, kriston, ertzainak sok egoera baten zeuden, porque hanka falta zen, da nire zen, ba, ja, ja,
Eta inziaten honako brida batekin, eta txukun. Eta ambulantzia torri zen, 20. minutu 25. bat, baina zeukan ezer, da 40. pikura torri zen bigarren ambulantzia. Eta hor ja, norbera gorputza bai badoa indarra galtzen. Bai. Supervivenzia hori ikusten duzunan posibleagoa dela ambulantzia dozenean relajatzen joaten da, eta hor ja nire konstante vitala galtzen joan nintzen. Eta hor hasten da mina edo? Ez, minip ez. Hor san, pentsatzen eban angalduko nintzela. Ja, ez nahikoan indarri praktikamente. Osea, oso, ja. Da jokin nintzaten nire, eman mosu bat honei, porque ni ez naiz biziko. Eta urrengo esna era izan zen ja ospitalean. Esnatu, ibon biziri zeude, eta hanka moztu dizu. Da, hor galdera zen, nondik, zenik ikusi neban nondik noika moztuta. Baina esan ziraten, ba, bost mediku batu zirela, da ikusutela belauna esegoela erabilgarri. Hor da, hobeto zala belaunaen gainetik moztu, eta zikatrezea hobeto batuko zala, infezio gutxiago, eta egia esan holan izan da. Eskertzen die pila bat, medikuei, tratatu nire dute zora garri. Bai. Donostiako ospitalean tratu izan da itzela, lana egin zuten nahi guztot oso nahi izan dela, jogar da kompainia, eta gero, rehabilitazioan ere oso ondo tratatu naute, aukera hemen zidaten bizikleta hartzeko, ibanek, eta beti ulertu naute, eta alde horretatik brutala izan da rekuperazioa. Orduan, ba, bueno, bizi aldaketa handi bat, beti izan doz sortez, bi gauza diela istriputik positiboak atatze dituenak, bat ez nuela kontzientzia galdu, ze istripo duki kontzientzia galdu eta hankabarik esnatzen bazara xokat latza izan behar da. Oduan ni konstienten nintzen hanka falta zitzaia dela, nik esaten nion, jun getarira izotzaren bila peatu inbia dugu eta ez zuten hanka urkitzen. Hanka zegoen kotxean errube da eta txaparen arte horretan inkustro eta ez zuten aurkitzen. Baina, karo, nik kontzientzia horrenokan lotu inbia dugu, baina gara, azten bazara pentsatzen... Imposiblia da. Praktikamente imposiblia da eta esan ondo gatuko, orduan gatuko zen hanka bat hor ez dana balioarria. Orduan, ba, bueno. Eta bestea da, errua gurea esela izan. Gure lekutik gindua zen, banaka gindua zen binaka joan beharrean, distantzi egokira, arsenetik. Eta orduan ze gertatu zen? Ba, kotxeak kurba hartu beharrean, zuzen hartu zuela, ez daki guze gaitik. Itzegin genuen emakumearekin, baina berak gutxi hitz egiten zuen, perdonarme, nik usto deskuidoren basala, berak esatu zuen besta detizatorren kotxe batek, ba, bueno, barrurek izartu zela, maniobra inzuela eta joan intzintzela kotxea, baina egi esan, ez dago arrazoi jakinik, eta ez du larri horretan sakondu. Ez dut uste merezi duenik. Nola egin zenuten elkartu zineten zuek, berarekin, edo berak... Ostean elkartu ginen, zenik nire bizilagun bat, bizilagun batek ezagutzen zuen neska. Gero gainan mundua oso txikia. Oso txikia, bai. Emakume honen alaba bat nire semearen instituto berdinean, zegoen nire kurso berdinean. Ba, zan nuen, azan, ostra, ba, nik nahiko nuke. Egin tipa honekin. Ni badakin nahi eta ez duela egin. Niri gertatu altzitzaidan berdina, eta ni deskuido batekin norbait jo, ez duzunan nahi eta egiten gauza, ostras, berak eramadu kristone penitentzia barrutik, nire besteko edo handiagoa. Eta orduan bildu ginen, baina esen gai praktikamente. Bi aldiz ikusi dut gehiago, egun horretan, bere lagunak eskertu zidan pila bat esan zidan asko balio izan zidola gurekin batze horrek. Eta beste behin piztinatik ateatzen indoala bera sartzen, eta begiratu zidan, eta negarra sazten zan. Orduan, bueno, hor gelditu da. Bakoitzak dara magu gurea, nik hanka falta hori, eta bera barruan eramango duen korapiloa behan dia izango da. Orduan, gertatzen dian gauza dia. Nik ikaslei orain itzaldiak emate dituanean, esaten diet, batzutan erabaki batzuk zuk hartzen dituzu, ondo egin edo txarto egin, eta txarto egiten baduzu, badakizu txarto induzula, eta ondo zein dan bideokia. Eta beste batzutan leku jakin baten, ordu eta segundu jakin baten, tokatu zaizu egotea. Eta guri hori gertatu zitzaigun. Hor egon beharraki genuen, bestela nintzen hemen egongo, nintzen... Eta ez nintzen beste aukera batzuk edukiko, o beste gauza batzuk. Orduan bizitzak, batzutan jartzen leku batzutan, eta... Eta errekuperazioa nola hasi zen, imaginatzen dut lehenago aipatu izan duzu, 2020 urtean gertatu zala, imaginatzen dut pandemia ere hortik tartean zegoela... Hospitalean aurkitu nuen zizko guztia. Bai, ez. Oso ondo negoen hospitalean, baina ies egiteko aukera eman zidaten minimoan, ies egin nuen. Orduntxe azten ziren danak zuriz jantzitza, astronauta jantzitza paseioetatik, ez genekien zer zan, esaten, apua, ni hemen hilgo naz. Izaten, ni zaratut etxea nahi dagoen. Egiz esan, etxea huelti oso gogorra da. Ze han dan hain dedeko zu. Jaiki, rehabilitazioa, baskaria, siesta, dela letxe. Etxea heltzen zara, eskilarak, baso bat eramateko iru metro arantzako, urrapurro badeko ure lurrera doa patako jan baso, yes? Ja. Karo, ez da gainera iztripo eta jarraian protesi bat ipini aldotzuela, ez? Ez, ez da, oza, hor prozesu bat dago, ez? Prozesu luzea da. Ibilin nintzen igual, hilabete eta erdi zila baten,
Hau, gertatzen dena da, giharrak oso handia die. Eta giar hori estabilizatzen doaien erara, eta erabiltzen ez duzun erara giharra txikitzen doa. Orduan, oindie bi urte eta piku, nahiko estabilizatu zaidana orain. Baina, igual indiotxuaz, ba, 8-10 enkaje ezberdin inditu, ja. Gertatzen da, batzutan ez aizu sartzen enkajean hanka, eta kriston putada da. Ze espada sartzen gaizkitzu zuinez eta gaizkizoaz inestable, beste batzutan haundiegi gelditzen jatzu ja, enkaje hori hanka sartu behar dana protesian, eta haundiegi badau, ies egiten dutu. Ja. Eta kriston inkomodu, eda. Ja. Uinezoaz eta hanka badoa nahi deben lekure doi hanki. Ja. Orduan, kontinuo onbizara, ba, hori lortzen, hori zehazten, nik ustot, hirugarren hilabetin hasi ziela protesian asuntoa egin. Eta oin ezeitea oso gatsa da. Orduan, ba, bueno, ikasten. Barriro ikasi, ez? Egunero ikasten. Ibiltzen ikasi, barriro. Egunero ikasten. Orduan hori, ospitaletik bueltatu zinenean, etxean, zer egin zenuen egoerari aurre egiteko? Lehenengo negar, pilo bat. Bai, ez. Bueno, realidadera eitzen za, ez? Asuntoa da, semealaba, iru semealaba, behiruek ezagutu duen aita, edozer egiteko gaizan, hobeto txarrau, baina edozer, edozetan lagunduan notzen. Gertatu zitzaidan etxera heldu eta elurra, iban. Da, boa, guretzako, ba, plastikoak inartu, ibildi, mendira, ba, dana plastikoaz ibildin, da ni ezin jun, ez? Zer egiten eban, rodilloan sartzen nintzen askotan, bizikletan, ean kabatekin egin alne eban, eta hor botaten eban, penak, baina heltzen da momentu bat horrepeia, ganez eitxotzulez. Konturatzen nintzen esala honena, psikologa baten laguntza batekin ibilinaz, eta lagunduzte pila bat, ez? Lagunduzte ikusten ezin ditudan gauzak egitean pentsatzeak ez dagoela balio zertarako, eta ez dola pentsau bihar hau ezin dutein, ibai amierda, bai amierda, ez? Ja. Gehiago dala hau ezin dutein, baina hau bai, eta honik olpeko zet, eta hortik ekingo dut, eta ez nago pentsatzen negatibo horretan. Baso erdi beteta ikusten, apur bat. Ze ez da bardine, adiz, ni surfera sartzea beharra neuken. Zer, zintzen, ba, umiek kortxipan batekin, baina ezken ni gozo egiten eban. Ja. Lagunekin egoten, umiekin konpartitzen bakarri pikoan egon da. Ja. Eta, holako txetxorra dakin, barriro, izen zan, energizia hartzen jun, ez da erraza, adibidez, uretara sartzi, ez? Makuluakin egiten duzu edo? Bai, muletakin egiten leku batera arte, baina gero, gero, maria, adibidez, oso behien da honin, jo, ba, paliza bada. Ja. Lagunen bat behar beti muletak izteko. Beste askotan jo muleta gutxi goizen eta hanka baten gainien soiez. Yeah. Baina garo, marea goian edo erdi samarrien dagoen ondo, txukun. Baina marea behien harrapatzen zuen, yeah. Eta bero muletak artetorri berzaren. Yeah. Egia da, beti egotela lagunen bat, ezagunen bat, beti dau laguntzeko prest. Zarautzen horretan aurkitu dut, pasada bat. Edo zein dau beti, txo, neu jungonaz, neu guntxur, da zautzen. Ba, urtetan zuenin abisa hau, zeuaz urtean gote laguntzoste. Zemeala bat piloa laguntzoste. Horretan ez teko eta itzakeri, baina ez da erresa. Ja. Eta hasiera oso gorra da, zezu uretan nahi zuzartu, baina igualdeko zuz berro eta marriroi turista arginan ikusten etorten diena kamarakin. Ja. Dalen egolatu joten zaitu jausten zalurrera foka bat emodun, dan zuiz, arrastaka foka bat emodun, ja. Uretan, desatuzu, ez noia atzera behiten, ze hor dukaz berro eta mar kamariaz. Ja. Ez de pobre txabales. Eta hori eramaten ikasin bida. Eta ez derresa. Ja. Hor duen, ba, bueno, ba, adibes horruara sartzen nahi nebanin, oin laguntza badeuket seme alabaren batena tuneletik sartzen alegintzenaz, baina arroka da, ba, Santilloko ondartzatik. Ordan da, kotxe itzian beste puntan, egin berreun metro muletak inda tablak inigual, muletak itxi arroketan, batzutan badagoz bueltan, daztatutan ez dago, ze bihar dizlapurtu hostiez. Itxasoa, motorrak apurtzen dauz. Ba, ez, lapurtu, lapurtu indoztia. Lapurtu indoztia, ez, bialdiz muletak. Jo. Osea, pentsago. Ba, pentsago lapurtutzen eguren urte dozu uretatik, ordu pare bat einde, zizko einde, eta ondartza da nahin biozu oinutzik, edo dinot, hankabaten gainien, kotxera arte hankabaten gainien, arrapaten bau traga bitxot. Baina bai, baina holanda. Orduan, egokitzen zoiez kontinuo. Eta da, egunerokotasun baten ikasten zoiez. Gero eta independientia bizeten, eta disfrutau eitzen dozunaz momentu horretan. Nola baita ere, zuk esango zenuke surfa izan dala putzu ilun horretatik atera zaituen zerbait? Ba, asko lagunduztena bai. Gero kompetizioan izen da, gauza bat, etorri dana, etorri dalako. Bai. Presa barik. Baina esan, ez da izen helburu eta ez da oraindik helburu hori. Bai, beti izen naiz asko kompetitu duten pertsona bat. Estripoaren aurretik be bai txapelketetan... Bai, triatloik itxen eban zen. Bai, surfean ez. Surfean ez. Ez, ez ez nokoan, maiari. Naik unuan olatuta jutiakin da, disurtatzea horrekin. Baina, barruen betik joet kompetitzeko zen hori. Eta surfa hartzen dut holan,
ba, noien intxapelketa batera. Baina egunerokotasunen adibidez ez. Disfrutati nahiot, momentuaz bizitzaz eta inguru horrekin. Da terapia bat moduen niretzat. Orduan da bide bat, ondo sentitzeko bide bat moduen. Surfa osasuna, ez? Ba, dudari barik. Enik da nahi rekomendako nesio. Azkenien gure txin alabaz izan, gero zeuken lagunik, amaik amabi urtegaz, ba, ez dutzen laguntzen da, orduan lagunek ez itxi, erdi itxi ben, erdi da mutute dago askotan. Beste bi mutiku ez surfeatzen dabe, eta emaztea behun dela urte bi, azizan lagunekin tablakin, jazta, ja, listo, jazta. Oin ulertzen gaitu, noz jumbidan, marea honan, noz da honi, oin ulertzen, zela? Ba, oin bai, oin ulertzen dago. Eta, bueno, lotzen gaitu, beste gauza bada lotzen gaitu, nez? Guretan danakin egon alizete hori, gozada da, nintzako surfa terapia bada, eta edozein animauko nuke. Eta horretan abil, alba da. Ezintasuna edo ezgaitasuna deukaten pertsonak, alba da, surf mundua probatzera bideratzen, ba, proiektu eskuartzen duketan proiektu horrekin, ba, animatuko nukez. Eta hori gozada, ba, niretzako da, gehien betetzen dagoen kirola. Nola egatzen da, lehiatzeko momentu hori zan, aukera, nondik dator, edo... Beitu, hasi nintzen kortxipan batekin, etzan da sartzen. Baina beharra nagoelako egoteko, uretan. Bugi batekin probenean, baina hainbeste mobitzen zitzaidan. Aleta batekin, hanka bestea falta, hainbeste mobitzen zan korronte bat arrabotat, txartu. Zena, semi edo egitzen kortxipan bat. Ba, baina, kortxipana sartuko naz, da juten nintzen, bugi batean moduen etzan da, kortxipanakin, eta ondo. Gertatzen zan, ba, onako latuak hartzetik, ja, ostera, adernalina pixka behar. Ba, ez. Pixka gehiago. Eta hasi nintzen, aurkitu neban, Wallapopen, onako bugi bat bikilakin, eta horrekin hasi nintzen sartzen, surte, txedalako batena zen. Da, horruan sartzen hasi nintzen, horrekin, ja. Eta gertatzen zan, lehile laro eta piku kiloekin flexau hito bala. Ja. Orduan, erosi, gaztau egun euro, eta hirugarren baino flexau teuen, ja, dobla biten zan. Zan, jo, holan ezin hasi bili. Eta, badau, joder, inigo bilbatua, zarauztar mutil bat, belauniko ebiltzen da, nibo arraiten dugu. Ba, berak arazo batzu dauzka, eta nibo arra ebiltzen da. Eta, egun baten etorriaten desazten, segeitik ez duzu probetan nibon, nibo arra. Nik etxean dauzka garajean pare bat tabla, ez dituenak erabiltzen, haundiek egin niretzat, aiba, eta probatu. Ipin esan egin, bueno, berzen ahitzen da, nahu. Asi nintzen interneten begire, da horkitzen egin mono estiguar izeneko bat, australiarra. Aipatu behar dut, bueno, bestakit, zu ibili zinen txapelketa horretan, igual ez, Aritza Saratxagak antolatu zuen... Bai, Albarokin batera, Albaro Albinokin batera, Albaro Baionakin batera. Bai, horrek, bueno, antolatu zuten horrelako, zera, txapelketa bat, eta nibili nintzen horre speaker lanetan. Eta flipatu nuen tipo horrekin, tio. Bai, tipoa pasada da. Mundialan bere... Bai, mundialan finalen egon da nirekin, bai. Australiarra da. Australiarra. Iruro egi urte inguru. Ikusi nuen bere tabla eta... Belauniko zibiltzen zan noski, baina, zera, justo, ba, bueno, arazoa basoikan, hanka horretan hor basaukan... Zulo hain da. Zulo bat, hori da. Eta hor, apoiatu egiten zuen, justo, belauna edo... Hanka sartzen dau. Hori da. Eta hola, nibelatu itxen dauz, hanka bat eta bestia portxua gehiago. Hori da... Eta increíble, tio, ibiltzen zan tipua? Bai, hor dokadan proiektu bat da hori, urte bete da horret horregaz, petakin behin ozein dut berba, horri ninguru nikendu tabla balengo ni, baina, asuntu eda, tablak eitean patrocinadore batekin esean, tabla pillo bat eiteko, diru edoie. Investigazinorak, orduan, nabien haitxetzen da, oin Daviden tabla zahar bat, nahi barik ere ja, nire hankaunak markau itxen da, nun dagoen surko hori. Zer, azkenin aboietan doi, eta hor, ikusten dugun, nun apoietan dugun. Beste bat inaban petakin lehenko, unien tabla berri bat egin duen, orduan, hori esku hartzen oien erara, zahar honeri, igual aprobien, kendu gripe, eta markauta dagoen zona horretan jan, eta monon estilora probatu ja merezi dauen edo ez. Berarekin egin dozu berroa horrelako... Ba, mundialean aurkitu nintzen beragaz. Ikusi dut bere material dana, investigatua. Oso tipo jatorra da, pasara da. Berari antzeko zehozer gertatu zitzaion? Berari ustote, honek, tiburu batek jandotzen lanki, bere garaian, ointara berroi urte. Tipu pasada bada, oso jatorra da. Ehontxe, esperot Kostarrikan espada urrengo txapelketan baten aurkituko dala berriro. Eta hitz egin behar dut horren inguruen. Asuntua da, denbora asko kentzen dugu, eta probak eta probak aukerarik ez dut euki. Baina hor dago bata da aukera hori da, eta beste aukera da, hankatxarrean, protesia ez, baina muñoia babesteko zerbait biguna aurkitu. Bueno, gogorra, rigidu izen bidau zen, muñoia, indarraitzen bau muñoiak in tabla gainean mine motoste. Oaindik. Ezurra azalaren gainean apoiatzen da indarraitean, eta orduan ondino mine motoste. Ondino dinosu hori gaindutuko zula edo... Ba, espero dut, baiet. Espero dut, baina didez hobetik altzetan muñoia apoietan bauzu eta altzaten ego indarraitzen bauzu, mine moten dugu. Ordu nik espero denporakin hori jungo dala hobetzen, eta ez da hola inbeste mine mongo. Beste aukera bada, ba hor, aurkitu honako
zo zer gogorra, hanka guztiz jarrapeko duena, eta apoia balizetea tabla gainean. Ja. Eta orduen hanka bat, eta beste hanka be apoiuakin beti, ba, establea juteko. Zer, karo, bestela praktikamente oin, noie, eskumako hanka onaren tibia eta belaunaren gainean, eta beste bai. Eskuakin. Bai. Ze, hau hanki izkate heltzen apoiora. Osa, bodei borderrak ibiltzen diren bezala, drop ni, oi... Bai, baina, bi hanka dukiz, bat aduki, oina apoia eta beste hori. Vale, vale. Osa, belauniko zera bat. Esan zuk horeka... Nik horeka duka, hanka baten gainean, da esku baten gainean. Eta esku baten. Orduan, beste apoio bat eukitzi, bai, protektore bat ipintxotetelako lusatuta, eta horrekin inderrain aldot, edo zulu eiti jarren eta beste hanka bepizka eta apoio, ba horra aldaketa hundiz egon gozan. Hori da imaz de. Proiektu badaz, etxien da buruen, baina tablan ez dut ipini ondino, baina enbiot, berandu ez tala. Baina ipatzekoa da, bai, zuk lehena bai, esan duzu mundialera joan zinela, bai. Surf egokituko zera mundial horretara, eta hori imaginatzen dut imaz de hori egongo dela, ez? Bai, eta sensazioa truke hori, ez? Bai, bestien gauzak zelan itzen duen eurek, eta horretan truko ondirik ez dugu gordetan normalin, beti gordeko kartaren bat, segura. Eta, bai, ez? Baina ez, galdetu eskero gauzak eta materi la itxi irakutzi ikusi, nik horretarako nahi nahi mundialera jun. Euskal selezinioa zondin jozteko aukera ikuteko, yes. Espainiako selezinioa diruri barik eguela eta... Iaia, ez ginen jun. Azte, ez? Ba, egi esan, nik esan abitu, nik jotean nahiot. Jotean nahiot, zen nahi nahi ezagutu. Nire goeran dauen jentiek zelan surfeatzen dauen, ze maia deuken. Uh-huh. Jakitea arren, mundu maian edo bai. Zelan nabien, ze Espainiako txapeketa jo nintzen, eta irabazi zenuen, eta irabazi zenuen, baina neuta ibai geunden bakarrik, claro. Ja. Orduan, be, eta batu oso txarra zin, baina... Hori da, maia desberdin asko dauzela, bai. Oiz? Sortzi, oza, sortzi kategoria. Kategoria. Claro, nik horrekin claro. Flipatu nuen, be, bai. Eta, karo, sortzi, baina alde batetik, oso errazatik, soy campeón del mundo, be, igual, igual iru zeuden. Ja, ja, ja. Eta horrek, emoten da gure kategorizan, sortez, 18, 20 edo parte hartu den du mundialin. Baina, zu zelkatu inbertsaitu. Osea, zu juten zarara, arbitro batzu dagoz, eta arbitraje horre izatotu zu. Amputazio bat daukat belaunetik gora. Amputazio bat daukat belaunetik bera. Amputazio bat daukat, bianketan daukat, bi amputazio. Horren arabera, kategori batzuk emoteotzu ez, aukeratzeko. Nire aukera zan, zutik protesiarekin, edo belauniko. Yeah. Edo, zutik hankat esku bat apoiatuta. Kostarrikako batzuk eta badaude. Nik enoan aizutik protesiarekin. Hori saiatu zera? Ena saiatu. Baina, ez ton, eske, buruk asko, lan handiz egiten dugu. Ja. Orduan, ez ton nahi lengu asko paretan hasi. Ja. Ja, ja, ja. Eta frustrazio puntu atorleke. Ni probatu nahan belauneku inigon tablakin, eta kostagaten pilo bat. Baina gaina motuztek izan satisfazio joan, olatuena kartzen egoti batzutan, zerotik hasitako gauza batekin. Eta beste kirol bat ikasi banen modun da. Orduan niretzako da placer bat. Eta gustora nago. Egunen baten tabloiren batekin protesiarekin probatuko dut, ba igual bai. Baina oingoz oso gustora nago kategoria horretan. Eta ez dugu daten faltan zuten ikutia. Ona, ona. Zure Instagrama hartuta ikusi dut horrela erdi hor txapeletxo batekin. Bada, ez dakit, imaginatzen dut hori horrua izango horrua da. Horrua da, eta horri biltzen az gustora. Eina eskubira asko errazau eskerrera baino, ze apoio hona deuket eskubiko hankan, da errazau da kontrolatzi esku horrekin. Bueno, baina botom tarna, bez? Bai, baina eskerrera zailago da, askoz bezailago bai. Da. Bai, ez da bizkarka surfeatzi modun, bez, eskue apoiatu erun biot, orduan, ura ikutzen dago askotan atzaparrek, ja. Elitu itzen dabe, ez da bardine. Katbak egiteko errazago da eskerrera, baina surfeatzeko asko oso hobeto da eskubira. Orduan, bueno, baina ikasin behar da. Uh-huh. Orduan hori izataztia, baina eskerrak hartu dizuz. Eta bueltata, zera, mundial horretara, Kalifornian izan zen, bai. Nola izan zen esperientzia? Imaginatzen dut hor, kriston olatuak harrapatzeko aukerea... Sobrebalorota da, Kalifornia. Bueno, joder. Baina gogoratuko zara zure lehenen txandaz, ez? Lehenengo txandaz, flipabine ban. Egizan, bai. Nik enekixen ze maian, neuke mundu maian, ez? Ni ba enekixen olatu batzuk onak hartzen ebasala, gustora nen bilela, baina nek izan, jo, nik mono ikusten eban, da mono Instagrama ikustuzu, yeah. Beste galestar bat dago, gero munduko txapelen gotu zen, eta oin behirabazten da bilena, ikustena galesen, 360, gola, txapele derra egiten, jo, nek nivela, doke. Lehenengo olatue, lehenengo mangako lehenengo olatue, hartu neban, kuadrausten olatu hon bat, eta behatziko mapikutan eban. Eta, zaten, ostras, hau ez da erresa, ez, hau ezin gotu, olatu danetan egin, baina, zana, bueno, ena zain txarra. Orduen, disfruta honeban, lehenengo gune izan zen egia esan olaturik onak ikuken du zen egune, gero oso txiki nahaztute, eta final adibidez loteri bat izan zen, oso txopi eguen. Goizien oso olatunak egon zin, baina egun aurra dinerara bendabala sartzen eguen, bai. Gure txandan olatu txarrak egon zin, oso txarrak, baina sorti esan gehiago. Nik eskuma aprobatzen eguazan,
Eta kontutu nintzen gero, ba, manga ikusita gero. Eskerra igual, obe. Eskerra luzia, esan cutback denpora guzen, cutback egitzi. Ez alain zaila igual, baina nina inaban eskuma hon batekin, bat hon hartu eskero. Eta ez dozten kuadarroa inbeste, horre hon nintzen bigarren, iru, esemat, 36 segundu falta arte bigarren neben. Wow. Eta beste bik hartu ben bakoitzak eskerbana, eta 0, no sé cuantos gaitik, ba laugarren, pena. Bueno. Baina esperientzia horra. Esperientzia, bai. Bai, eta ilusiño egitxutzu, zatozu, bueno, antxarrez naz, entrenau eskero gehitxu, urte bete tardi bari, ba, ja, bi urte tardi, iru urte tardi banoa, ba, ikesten jongo naz. Ja. Horain nahi patu dozu, ez, Kostarrikara zoazela? Izan, bai, datorren, bueno, egin eban azan, esan, bueno, hau da mundialera selezi batekin joan beharreko aukera bat, ez? Gero, oin olimpiko izango da, edo ez dan jakingo dugu gabonetan. Principios? Surfa olimpikoa denez? Surfa, bai, baina bestea ez dakigu ondino. Apatu aparte. Bai, aparte doa. Urtarrilan jakin behar gendun, eta lusatu da abendura arte, ia surfeo kitua olimpiko izango dena ez. Ilusiño edoket izango dela. La letxe izango zen. Eta orduan, atera da bez, Isako bi txapelketa europeo bat eta mundiala izango die, horra selezio egin joan bada, eta beste zirkuito bi diena partikularmente joan bizarena. Eta gara esaten ostras. Zirkuitu batek eko esan iru proa, Hawaii, Costa Rica, Estatu Batuak, zaten, zema diru. Esponsorre, ba, orkak trajea emoten hasi da, eta gero bai Sánchezkin bitartez, ba, daukaz, grip batzuk kreaturesenak, eta holako materiala, apur bat, sex gozek eta laguntzoste, eta gero orain goz, Azpeitiko, bueno, Errezilgo enpresa batek, ba, itzaldiak emate dituenan truk eta apurtxu bat domusak, ba, mendimaian da sartun dut piloa mendilazterketan, ba, laguntza bat eman duzten, ez? Baina, bueno, eske proiektu guzti horren barruen gauza txikitzu eda, ez? Dinot, kirole egokituaren mundu horretan esponsorrak eta badaude? Ba, nire kasuan ez dut egertatu da nire kaipeste. Eskatu nean bat bazitimeko hori eta bebai, baina, karo, olimpikoa ez denez, ba, ez dago aukerarik. Orduan, nik ustot olimpikoa izetan dan egunien, eta norberape, emaitzak edo kurrikulon obie deuken egunien, ba, erraza izango dara lortzi goles. Orduan, Costa Ricako hori atera esan aukera, da esan da, venga, ba, mela jugo. Hasi nintzen proiektu batekin, aparretan bizi surfe okituko kluba sortu neban. Ze ikusten neban, mundialin ezautu neban, jente, zelako jente ezautu neban, ez? Laugarren postu horrekin etortza etxera ederra izen zen, baina ezautu neban jente izen da pasada bat. Esaten da, ni hemen kapitan general. Hanka falta date, baina jode honen, ni baino fizikoki gehienak askoz txarra duz. Eta bizitzeko goa, ni baino oindik biderra marduki asko. Eta euren biziposa, euren dana, pasada bazan. Eta horrekin esan, hau transmitidu inbiot, irakasle izan nintzen 21 urtez, beharra noikan noizian behin, aztelen goizeko 8 ez, baina noizian behin ikasle egin egoteko, eta zena, bueno, proiektu bat erungo daurra. Bide batez diru apur bat ateratzen badot, proiektu horretatik, itzaldi datik, eskoletan egindako taiertxoetatik, aleginduko naz, zirkuito mundial horretan parte hartzen. Eta horretan, ibili naz azkenengo hilabetetan, oa indik batzuk ikastola batzuk eta ikastetxe batzuk edo kulturretxe batzuk badeuzkat. Eta ateratzen dudan diruakin, ba, emotu ostea urten, Costa Ricara guteko. Latorren hilabetean, munduko zirkuitoko proba batera, eta gero zirkuitu europeo aiteko. Ba, Galizian, Iparraldean, eta Galesen. Bueno, moten oste, horra juten alegin duko naz. Eta hori izango da, Kostarrikara jungo naz oselekin, laguntza jo bat behar dut, gaur egunean. Lehena bastante independientean nintzen, baina gaur egunean, ostras, desplazamentu betonlako gauzeakin beharra daukat askotan. Txapelketetan bebai, laguntza, zure kategorian laguntzaia daukazue, ezin duzue izan. Nirean ez, baina kadiak, behintzat ni bilin nintzen txapelketa horretan baziren. Ba, daude kadia, baina gure kategorian ez. Dauz, zutikako iru kategoria horietan ez dago, eta belaunikotan ere ez, baina etzandakoetan eta itxuenean bai. Gero, galderatxo bat, ez dakit, a ber, zu lehen hau surflaria zinen, arranean zauden momentu horretan, orain ez daukazu tendentzia hori zutik jartzekoa, edo... Ez. Osa, ez dizu hankak egiten horrela, ez dakit. Hori eukine ban, ez surfean. Eukine ban, lehenengo egunek... Ibiltzerakoan. Zepa dino, eh? Gero buruak egiten duela kontu bat, eta... Buruak ikasiten dau ja azkenin. Bai, eh? Baina, hainbeste denpora pasau da, istriputik surfean praktikatzena, pasau zen ja, hile bete eta erdi, edo bila bete izango ziren ureta sartzen hasi nintzen da, ja hori prozesu buruek bere ganatu do. Ospitzelin zen, oetik zilara. Eta zilean desplazetan nintzen. Etxera edu nintzen nintzen, zila trasto ondize da etxien, orduan muletak hartza dituaz. Da, lehenengo gune pai, oetik, etxian, oetik altzau da guxaldin joa komunea juteko, da, ostia, oinez, urten eitzotzu ez, baina ja,
kontzientzize egin ditzen da. Pare bat aztien, oitzen doi ega, ostras, ez zutik ipintzeko hori, ez dut eukizekulo. Eta zelan dan gauza barri bat, eta kontziente zara gauza barri bat azten zaren, belauniko ipintze horretan, ja, buruduko zu, belauniko eskue aurrere egiz apoia, yeah. Musturrez ez jausteko, yeah. ez dut eukiz. Eta ez dut egi riki esajero hori pez zuten egiteko horreaz. Ja, ja, hori zuen. Badeuk ez bere, zentzazenio, azkar surfeatzen da, belauniko ere. Zentzazenio, ona eukileik eta ondo baso ez, ez dut izango surfeko abiadura bardine, oso ona dienak lortuko dabe igual, baina bombeau eskero ondo, bueno, pizkat astiru hau, baina piragua badan lehen gaztetan ibilitzen hau, piragua baina askoz azkarragoa da, didez. Eta... Zintzazinio nahiko reala da. Bai. Probatu urrengo zure taulan, zutik ipini biherrian belauniko, haberse zintzazinio. Ba, supera raro, hori seguro, seguro, seguro. Bai. Bueno, fast checka egin baino lehen, nik vale. Galdetu nahi dut beste azkeneko galdera bat. Ze aholku emango zenioke ba, amputazio bat jasan duen pertsona bati, edo horrelako istripu bat eukiduen pertsona bati, jarduera berri bat bilatzen ari denari, zelako aholkua? Bueno, bat, esango nintzen. Kirola gustatzen bajako, surfa probatzeko. Idazteko niri gomendatuko zela nire esperientzia apurra eta lagunduko niokela bestek espada, ba, nik eukinoan aukera hori espada, ba, beste kategoria baten, osilan dagoen persona bat, o ezintasun edoekan edozein persona probatzia nahiko balo daztakin hori jo, nik bidratuko nuke, beste normaiten gana, bilbotarra bada, bidratuko nuke sopelara, muskizera, tolosarra bada, ba, ba, zarautze hor bilduko nuke edo donostira, ez nik horrekin lan eitean edo, baina bai lagunduko nioke bideatzen, ez? Eta bi, bizitzak emoten den zan aukera denak aprobetxoen bedela. Eta momentu disfruta bidela, ez? Surfa horretan niretzako da pasada bat, niretzako. Beste batek aurkituko du biziketan agian, baina probatu esan alba da. Mugikortasun murriztapena daukan jente askok, ez daulako imaginatzen zelan disfruta leiken surfeatzen adibidez. Bere lagunekin, bere entorno natural baten, o gauza bizidun batekin, incertidumbre horrekin, del medio esaten dana ez, ba, olatuek, dana diez, berdinak. Yeah. Ez da errez espliketako ez, baina nietzako gauza bizi batekin jolasten zaoz. Da batzutan ez dugu lertzen jolasten gagozela, olatuen okartuko doben burrukan gagozelako pikuen, yeah. Ez? Eta egoista gara dano nahi oguz, zematagila hartu askotan, ez? Baina pasada bada. Askotan olatu txarren hartun dabe, ba bueno, disfruta bitxosu. Nik oin lehena baina askoz gehiago disfruta dut. Surfeatzen duten bakotxin normalin nahiko posik urtean dut horretatik. Hori da, mantitzuena. Bai, bai supergustora gaude zurekin, baina bai edo bai egin behar dugu aurton zera, fast checka. Implantatu bota. Dugun test azkar hori. Zaiatu behar zara alik eta azkarren erantzuten. Hala. Bueno, lehenengo agasan eskerra laskuin, baina ya esan digutu ez. Eskuina, fijo. Bai, fijo. Txiz aiten dozu neopren eman. Bai. Alekin zera sesitxe, baina bai. Surflari bat? Ba, surfe okituan mono estiguar eta surflari moduan igual aritzaren buru. Zergatik aritz? Surfista oso nahi dutzen zaidalako, baina demonstratu oztelako egunerokotasunean zarautzen ezagutzeko aukera edukita zelako tipo normala dan. Bere jarrera, bere surfarekiko maitasuna itxasorekiko hori, eta bai, irabazitan nauka guztiz, mutilak. No. Egun perfektu bat? Jaiki, bainu bat, osari ederra laun, familia no launekin, beste bainu bat, deskantza bapurtxu bat, eta amaieran beste paseotxo bat, palan jolastu ondartzan, o launekin egon, o beste azkenen gorduko bainu bat, epeletan, urre epeletan, eta guraldi honekin, mesedez. Bai. Orduan, horren arira, zein da munduan surfaritzeko tokiri gustokoena, eta zergaitik? Ez dakit. Markinako erreka hori. Ez horrez. Guraldi honaz daulatu nahekin... Ogeia esango nek, eh? Nietzako txoko kutsunetariko bada. Nietzako da leku, bai. Magikoa. Magiko bat. Eta olatudik ez dago ninbe otoiora igoten azen bakotzin aran, badau, onako, miliore txikitxo batan erdi galduta. Dandik, kostalde hori ikustien nietzako pasada bada. Hori da txokorik politineteku, eta mendik kanpora surfeo gotenik olaturik gustokuena, ba, El Salvadorren edo Maldibasen. Maldibaseko gura depeltasun hori eta olatu perfektu horrek. Bai, horrek izango dira. Eta zure bizitza berri honetan, eta batez ere surf munduan gertatu zaizun gauzarik zoroena? Honek Andres Itxuak deitu zidanean, zane banean inaine bala mundialera jun, urrengo unean deitu zidan, esan zidan, Ibon, eres Ibon, si, soy Andres, el de Madrid, el ciego. Zan zidan, basa irra California, zan zidan, kiro irra California. Zan zidan, jo tambien boi.
Da esan nion, ¿con quién vienes? ¿Con la entrenadora? ¿Con la entrenadora? No, siguiente. No, voy solo. Eta esaten eban, ostras, Kalifornian, kojoan, deitxuat, bilak, ez dakizan bat tablarekin. Eta, berak esan zian, eske el año que viene, no sé si ni voy a estar vivo, baina eske esan, bizipos hori, bizitzeko gogo hori, esaten nion berari, si espadakizu abioin jaizten basaitut Kalifornian, edo Tunezen, esan enteratzen, baina bizipos hori, orduan, bizitzeko ilusio hori, hori da niretzako transmititzen doztena jende honek, pertsona zoragarri honek, eta hori transmititzen nahiko nekio jenteari, ez? Askotan, telefona pantalla rajaudalako, edo trafiku etxi berandu elduzarelako, o edo zen txorradakin gagoz, istututa, eta jente honek edoken biziposa da itzela. Orduan, hori da niretzako, eusai, importantzia, holako esa di, surfean, bastakit, fokak agertzea albotik, bai, eusa politxe, tiburoian bildurrakin egoti euretan, baina hori da izen, adibidez, nietzako, honek emondoztena, surfeokitek emondozten esperientzia horlakoa die. Hori da politenak dio dena. Zeona. Eta ja bukatzeko, salaketarena, ez? Salaketarekin goaz, gure gonbidatu guztiei eskatzen diogu surfaren munduan, gehien amorratzen, dion, zeo zer salatzea, Leidei podcast honetan, beraz, zion, zer da? Gehien amorratzen zaizuna. Bat muletak lapurtzea. Lehen esan dozu. Horrek, errespetau. Ez que jebia da, Hori pasada da. Eta gero, bastak izan zen. Errespetu, urutan dukogun errespetu, alkarrekiko errespetu hori, nahiko neuke berreskuratzi alba da. Deno gara egoizta, neupe egitxo joaz neure unek, eta igual ez hauz guztoruen, eta ez hauzko modo, baina guai egon gozan errespetu hori lortuko alitzateke. Askotan, urtetan garelako guretatik, kriston olatu txarra, baina oso guztora, egon garenak guretan guztora egon garelako. Eta bestatzen, kriston olatu egon, hartu zuz kriston olatu ederrak, baina urtetan za guretatik mala aletxe batekin. Eta guztot hori dela surfa deuken alderi negatibuena. Orduen salatu ez, baina hori nahiko neuke apurtxu bat aldarrikatu ez. Guai egon gozala, asko zogote hori amango gainak guretan. Ze ona, bueno, ja bukatu behar dugu, ze ibiligaramen berbetan, berbauntziak bezala, berbauntziak bezala, super gustora egon gara, Ibon, eskerrik asko etortzearen, eta ja bukatzeko eskatu behar dizugu kanta bat, abesti bat, motibatzen zaitu behar abesti bat. Nik berritxarraken oreka, hori ukiot aziratik, ze nik oreka asko galdu neban, hanka bat falta izan eban, eta begiak itxita behindik, begiak itxi eskero, eta hanka baten gainean, ipini erortzeko arriskua handia duket. Orduan, oreka da, pasada bat, aletrak esan den moduan, lurrera erori eta gero, ja, bueno, erori eta altzatu berriro, eta, bai, indarra dukan letra bada. Orduan, hori, gustora entzuko neke. Oso, ondo. Ba, orekarekin bukatuko dugu Leidei hau, mi esker Ibon gurekin egotearen, eta hau zuretzea da. Eskerrik asko. Oso, ondo. Mi esker, ondo.